bi LED diodo horrelaxe konfiguratuta, eta hemen seinale alterno bat, 10 eta -10 artean. Gora eta bera, eta gora eta bera. Frekuentzia horrekin, poliki-poliki. Eta eskatzen digute, hemen bertan, VO nodo baldin bada, VO hemen marraztea, irterako tensio hori marraztea, seinale horren arabera. Eskatzen digute ere bai, klaro, tensioa gora eta bera daukagu. Erresistentzia honen balioa, R-lim, limitador, R-lim, zirkuituan intensitate maksimoa izateko 10 miliamper. Osa, tensioa maksimoa denean, hemen gehienez 10 miliamper egon barko dira, erresistentzia horretan. Eta azkenik ere bai eskatzen digute irudikatzea diodoen intensitatea. ID bat, ID bi, edo IR ikusi egin dezakegu ere bai. Hasi gaitezen pentsatzen orduan. Berdea. Diodo hauek hasten dira gidatzen, berain tensioa, ipurtitik sartzen bat dizkiegu 1,8, 1,9 voltio. Normalak 0,7 behar zuten. Honek 1,8, 1,9. Zer uste duzu gertatu behar dela tensio gora doanean? 5 voltio, 6 voltio, 7 voltio. Begira, tensio positibo horrek eragin behar du diodo hau gidatzen egotea. Tensio positiboak eragin behar dute hau gidatzen, eta hau moztuta. Tensio positibo horrek muturretik sartuta, hau ez da zen ere, moztuta. Tensio positibotan, demagun hau 10 voltio dela, hemen, hau emar da. Hau moztuta. Berriz oso negatiboa denean, -10 daukagunean hemen, intensitatea eskatzen duenean hemendik, intensitateari ez datorri behar hemendik. Hau moztuta emar da, eta hau gidatzen. Osea, 10 voltiotan hau piztuta, eta -10 voltiotan beste hau. Bale? Eta zer gertatu behar da, bien tarteko tensioetan, voltio batean adibidez. Voltio bat positibo. Voltio bat ez da nahiko hau gidatzeko. Hau oraindik gutxiago, inbertsoan daukagalako, voltio hori. Osea, 1,8 eta -1,9 voltio artean, biak moztuta egon behar direla ere ikusi beharko duzu ez, ba? Voltio batean, -voltio batean, ez da izan behar gidatzeko, eta beste inbertsoan egin behar da. Beraz, hemen, grafikoki marraztu behar ditudan mailak, guneak, hausiek izan behar dira. Hau, gidatzeko, honek behar du, hau, 1,8 izatea. Demagun, hau dala, 1,8. Eta hau marraztu behar dut. Eta UVI hortik gora dagoenean, egingo dut horrexe. Ikusten duz ez da, UVI hemendik pasatzen denean, hemen egon behar dira. Jarriko dut on eta off. Lehen da bizikoa on eta hau off. Berriz oso negatiboa denean ikusten duz, hau, tensio negatiboekin, hau hasi berda gidatzen hau denean, -1,9 baino gutxiago. Ez? Bai, nik uste, demagun hau hori hemen dagoela. Hau ere marraztu behar dut. Eta marra hauek jarri dut hemen. Argiago ikusteko gauzak. Zerbait gaizki egiten badut esan, Hemen genuen hau. Eta hau. Bale, eta orduan altua zenean, hemen genuen on eta off. Berriz, bajua denean, UVI, hemendik bajua, osea, -1,9tik azpira, hau gidatzen egon behar da, eta hau moztuta, hau negatiboekin hau moztuta. Orduan, piko negatibo hauetan, lehen da bizikoa, gorria, red, jadiko red, ez, off, eta bestea on. Hemen berriz, lehen da bizikoa off, eta hau on, tensio negatiboekin. Eta UVI tartean dagonean, osea, hemen UVI dago hemendik onutza egotzen, hemen dago hemendik onutza egotzen, hemen.
ikusten duzue biak moztuta daudela. 0,5 voltio. 0,5 voltio ez dira nahiko hau gidatzen hasteko, eta hau gutxiago oraindik. Tartean, biek moztuta hemen. Off, eta hemen ere bai. Ikusten duzue? VI 1,8 voltio baino altuago denean, on, off. Tartean dagoenean, biek moztuta. Ez delako nahiko, bietako bat gidatzeko. Berriz, VI denean, hau baino bajuagoa, hau egon behar da, moztuta, inbertsuan dagoelako, eta hau gidatzen. Hoxe dira. Hoxe da, honen portaera. Eta maila hori jarri ditut hemen. Goazen orain, ereduak marraztea. Praktika pixka batekin ez da behar, eredua ez da behar. VI altua denean, ikusi behar duzu hau gidatzen, hau irekita, eta hau gidatzen baldin badago VO 1,8. Baina hala ere. Lehendabiziko egoeran. VI denean 1,8 voltio baino gehiago. Hau egon behar da, hola xen, 1,8 voltiotan, eta hau egon behar da irekita. Beraz, puntu horretan, VO, urdina, VO da 1,8. Hau da, hemen, altuago denean, VO da 1,8. Hor finkatzen zaigu. Gidatzen dagoen diodo horrek finkatzen digu tensioa irteerakoa. Hor geratu delako. Guazen orain, azpikora. VI oso negatiba denean. VI oso negatiba denean, hau moztuta eta hori gidatzen. VI minus 1,9 baino txikiago baldin bada, hau egon behar da moztuta, eta hau gora begira dagoenez, horrela egon behar da, 1,9 voltiotara. Hoizte izango zen, urbilketa. Badakizue, ez dela perfektua, esponentziala dela, baina ebazpenetan horrezkinko dugu. Beraz, kasu honetan, VO da minus 1,9. Hemen. Hemendik baju dagoenean, irtera da minus 1,9. Rektifikatzen, mozten ari da, seinaleaz ba. Hemen, eta hemen. Eta azkenik tarte hau geratzen zaigu, biak moztuta daudenean, ez daukagu marraztu berri, baina, bueno, marraztu dezagun. VI hemen dagoenean, biak moztuta. Biak moztuta. Beraz, VO, zer da VO hemen? VI. VO da VI. Intensitaterik ez dagoenez, VO da VI. Hoi da, tarte hau, VI-ren tarte hau, edo beste hauetan, eta VO izan berko da VI. Orduen jarritzen dio, biak moztuta daudelako, intensitaterik ez dago tarte honetan, intensitatea marrazteko informazio hori behar dugu, marraztu dugu beho. Guazen orain. Hau kalkulatzea, azkar egingo dut, bale? Erresistentzia hau, zirkuitoan, noiz da, intensitatea noiz izan behar da maksimoa zirkuito honetan? Noiz izan behar da maksimoa? Pues tensio maksimoa daukagunean, ez da? 10 voltio daukagunean, adibidez hemen, 10 voltio daukagunean, egoera honetan, ez? Maksimoa daukagu hemen. Hau denean 10 voltio, hori izan behar da maksimoa. Eta nahi badegu, momentu horretan, intensitatea gehienez 10 miliamper izatea, orduen erresistentzia izan berko da. Hemen daukagun tensioa, 10, 1,8, zati nahi dugun intensitatea, 10 miliamper. Edo 0,0 bat. Eta hau da
8,2 zati 0,0 bat, 820. Erresistentzia hori baino altuago izan behar da, intensitatea hori baino baxuago izateko. Baina ezin dugu ipini oso altua. Zen oso altua egiten badegu, intensitatea murrizten dugu eta diodoak argi gutxiago ematen dute. Intensitate gutxiago, argi gutxiago ere bai, beraz? Nik horrutziko nuke. Marraztu ditzagun intensitateak. Diodonen intensitatean, grafikoki. A ber. Erraxena, moztuta dagoenean, 0. Bi diodoak moztuta daude tarte honetan. Beraz, horrela ez? Hemen 0, hemen 0, hemen 0. Diodo hau ere dago moztuta, tentsioa negatiba denean. Tentsioa negatiba denean, diodoaren moztuta dago, beraz, intensitatea 0. Hemen, eta hemen. Eta hemen. Eta bakarrik bera gidatzen dagoenean, dalau, momentu horretan ikusten duzu. Gidatzen denean, izan behar dugu intensitatea, izan behar dela proporzionala. Tentsioari. Eta ze forma izan behar du, tentsioarena, ailagatzen bada, hau baldin bada, 10 miliamper. Hau izango zen, lehen da biziko diodoaren intensitatearen grafika. Beste diodoaren izan behar da, honen antzera, baina hemendik igoko zen. Osa, hemendik gitxiko zen. Dena 0, ez dut marraztuko, bale, hemendik honuntza. Edo eta funtzio bezala nola atera dezakegu, ja, ber. Hau hemen dagoenean, intensitatea da VI. VI-ken 1,8 zati R. Osea, VI-ken 1,8, VI-ken 1,8, jitxiko zen hemendik honuntza, zati R, 10 miliamper arte. Tak, tak. Bai, edo gutxi gora bera egin, edo formula atera eta sartu. Eta ja, azkeneko ariketa honen eskatzen digute, osagai konfigurazio honen bere VI erantzun osoa. Bi diodo hauen antiparaleloan esaten zaiona. Antiparalelo, osea, antiparalelo VI grafika. Hau da, eskatzen digute konfigurazioa ikustea osagai bakar bat bezala izango balitz bezala, suposatu dena integratuta dagoela, eta bere VI grafika osoa ateratzea. Hau iguala hasieran arraro ingo zaizue, baina hor badituzue ariketatxoak horlaxe. Demagun, osagai hau aztertzea nahi dugula, bere tentsioa hau hartuta, eta intensitate hau. Eta eskatzen digute marraztea bere VI grafika osoa. Vale. Diodoni beregatu bere dut bakarrik. Diodonen erantzuna zein da? VI sartzen zailu ipurditik, tensio positiba denean, ereduak erabili behar ditut, ereduak. Simplifikatu behar dut. Diodonek gidatzen du tensio positiba denean, eta gero uzten du gidatzeaz. Eta hemen berdina. Osa, tensio hau, positiba den bitartean, hau, moztuta dagoenea, zonik ez dauka eraginik. Baina, tensio negatiboentzat, diodo honek jarraituko zuen hau negatiboa izatea, osa, jarraituko zuen horlaxe. Baina, egoera honetan, tensio negatibo hauentzat, hau hasi berda gidatzen. Tensio negatiboentzat intensitatea joan berda, negatiboa izan behar dugu. Beraz, 0 zazpitik, minus 0 zazpitik azpira, diodo hasi berda gidatzen, eta intensitatea arutza izan behar da. Beraz, bi diodo hauen konfigurazioetan antiparaleloaren erantzuna hau izan behar da. Diodo bati esker, gidatu behar du 0 zazpitik gora, eta besteari esker, minus 0 zazpitik azpira.
hauek LED diodoiek baldin badira, kasu enten bezala, pues, hau izan behar da. Hau izan behar da gorria, 1,8 voltio, eta hau minus 1,9 voltio. Bai, galdera hauek arraro egiten zaizkizu, baina hor badituzue praktikatzeko batzuk eta egindare bai.